Egunon, asteazkena, iraiak 7. Zeru urdinaren aldeko, aire garbiaren nazioarteko eguna. Gaurko egunez, 1980ko iraiaren 7an, Batallon Basko Espainolek Miguel Mari Arbelaitz eta Luis Mari Elizondo hil zituen Hernanin. Zikuñagako jaietatik zetozela Ignacio Iturbide eta Ladislao Zabalak tirokatu zituzten goizaldean. Hilketa masiboen ostean, greba deitu zuten Hernanin eta 2 egunera Gipuzkoa osora zabaldu zen. Liskar handiak izan ziren manifestarien eta poliziaren artean. Donostian, poliziaren pilotakada batek Julen Badillo 11 urteko haurra larri zauritu zuen. BVE, Espainiako zerbitzu sekretuek, gerra zikinerako 1975-tik 1982 erabili zuten izenetako bat da. Eskuin muturreko kidez osatua. Talde hauek gutxienez 70 pertsona hil zituzten Euskadin tarte horretan. Hau, behin baino gehiotan esan dugu.